Kaixo, Xabier. Kaixo, Espaldiko. zela, bizizara, ondo? Barrura? Xabier, esan liteke Euskal Herrian inoizko aniztasunik handiena dugula? Bai, anistasuna inoiz baino handiagoa, hemen anistasuna sortzen joan da, kanpotik etorri izan dalako jende ugari lehenengo eta behin Espainiatik, eta aspaldian atzerriko herrialdetatik etorri izan da, eta orduan anistasuna gero eta handiagoa da, eta hori maila guztietan ikusten da. Eta zenbat jende etorri da kanpotik azkenengo urteagotan? Bueno, 180 maila inguru konsideratzen dut nik erkidegoan, eta beste 75.000 edo Nafarroan. Nik esango nuke, milioi laurden. Eta horien artean zenbat hizkuntza hitz egiten dira? Bueno, hori datu kurioso bat da, UNESCO etxeak eta ikuspegi, egin genuen ikerketa bat 2008an, eta deskubritu genuen 108 hizkuntza ezagutzen zituztela hemen zeuden atzerritarrek. 108 hizkuntza? 108 hizkuntza ezagutzen zituzten. Hemen ja titular bat atera genezake. Euskal Herrian, gaur egun, 100 hizkuntza baino gehiago hitz egiten dira. Bai, alatxe da. Jende asko aniztasun hau arriskugarritzat jotzen du euskararentzat. Bueno, alde batetik nik hori ulertu egiten dut. Hau da, azken finean hemen izan egon gara azkenengo urteetan, euskalduntze prozesu batean, alfabetizatze prozesu batean, eta uste genuen egonkortuak zeudela kontuak, halako batean etortzen zaizu biztanleria berri bat, eta badirudi barriro hasi behar duzula. Eta gainera, pentsatu behar dugu, biztanleria horren zati importante bat, gaztelerarekin datorrela. Bueno, hor nolabait, alarma batzu piztu izana, logikoa da, baina nik uste dut hor, ikusi behar dugula ere, erronka berri bat egon litekeela, bai, hizkuntza horiek nola tratatu behar ditugun, eta euskara berak, zelan bide berriak aurkitu ditzaken. Eta kanpotik etorri diren hizkuntza hauen artean, zein da gaur egun Euskal Herrian gehien hitz egiten dena? Bueno, zergaitik uste duzu etorri garela ona, ingurua begiratu ezazu. Gagozteteria arabiar batean, arabiera. Arabiera. Bai. Eta zuk uste duzu kaleko jendeak ere pertzepzio hori izango du? Igual bai. Jakin dezagun. Zein da zure ustez Euskal Herrian gehien hitz egiten den atzerriko hizkuntza? Eta zergatik? Errumania asko etorri dialako kanpotikan. Momentu honetan, arabiar gehiago dagoelako. Tortzen dian bisitaiak edo turistak, gehien bat ingelesa hitz egiteuela. Ez entzuten, baina ingelesa hemen jende asko dakik, baina ez hitz egiten. Orduan hitz egitekotan, igual hori izango zen. Atzerritar asko dagolako eta bereziki argeliarrak, gertutasunagatik, asko etortzen dialako. Iritzen zik, Errumaniatik etorritako, ojatorriatako jende asko izango ote deno. Nik uste jendia kanpotik etortzean dian eta gurekin da harremanetan jartzeko inglesa erabiltze dutela da, jen artian ebai. Teorian igual ikasten da hemen ingles asko, baina hitz egin ez dakigu hitz egiten. Oseak, eta txinatarra asko etorri dian, hoi esango dut. Atzerritarra xente ikusten dira marrokiak eta horrela dira, eta nik uste hori izan daitekela. Xabier, erantzunetan uste baino aniztasun gehiago jaso dugu. Baina, pentsatu behar duguna da, behar bada jendeak tokian tokiko ukin dezakela percepzio ezberdi bat, zehagian bere inguruan ez dago hainbeste pertsona arabiera eta hitz egiten duena edo Magrebetik etorritakoak, batez be, baina hala eta guztiz pentsatu behar duguna da, hori bera dela importantena Rumaniarekin batera.